Dena gure oroimena hasten den toki berean abiatzen dela uste dugu. Oilu, oien elur nerea. 19. mendeaz geroztik, Basauriko biztanle guztiak nekazariak ziren. Ugazaba handi zein txikien maizterrak ziren gehienak. Landa eremuetan bizi ziren. Artoa, lekaleak edota garia ekoizten zuten, eta txakolinaren ekoizpenak ere bere loraldia bizi zuen. Mendi baserri zaharra. Denboraren poderioz, 19. mendearen azken aldera, metalurgiak nekazal industria ordezkatu zuen. Horren adierazle dira, Artundua gantzegoen burdin lantegia, Arizko irin fabrika eta Pozoko etxetik gertu zegoen Galdara lantegia. Bainome batek estalia, urre zoro eguzkiak jantzia. La Baskoniarekin iritsi zen Basaurira industria iraultza, eta harekin batera ugaritu ziren industri eta gizarte ekimen berriak. Nekazal eremuetako biztanlegoak lantegiko eskulan eskaerari erantzun zion. Horrela, Sociedad Obrera Baskoniarekin batera, Basauriko langile klasea sortu zen. La Baskoniak gizarte mailan ekarpen ugari egin zuen. Etxe bizitzak eraiki zituen, baita gizarte etxeak ere, eskolak sortu zituen eta hainbat kirolen sustatzaile izan zen. Horien artean, igeriketa, txirrindularitza, futbola eta mendizaletasuna. Mendian gora haritza, hauntzakaitzean dabiltza. Oso ezaguna da euskaldunok mendiarekiko dugun lotura. Bertako edo urrutiko gailurrak igotzeko eta gure geografia bereziko tuntor guztiak zapaltzeko dugun afizioa. Asko dira Euskal Herrian helburu horrekin sortutako taldeak, baina gutxi dira 100 urte bete dituztenak. Baskonia menditaldea da horietako bat. Kantatu nahi du bizitza, usteltzen ez pasait. La Baskoniako langile multzo batek sortu zuen menditaldea 1913an. 18 urte geroago, 1931an, igotako gailur bakoitzean bere postontzia jartzen hasi zen Baskonia menditaldea. Malmasinen jarri zuten lehenengoa. Egun, 120 baino gehiago dira gure tontorretan jarritako postontziak. Bete da eta humorez ustu da, emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdinedan. Bigarren postontzia ere 1931an jarri zuen Baskonia menditaldeak. Alluitz mendian hain zuzen ere. Orduko hartan ordea, lehenengo aldiz, tontorrera igo ziren 7 kideen izenak zehaztu zituzten. Arranz, Marianka, Mera, López, Kamara, Castillo eta Ruiz. Euskal Herriko poeta, Kampo Santuko trompeta, Baskonia menditaldeak Gorbeiara egindako lehenengo igoera ofizialean nabarmentzekoa da bi emakume ere bazirela taldean. Zaballa eta Undabarrena, honako gizonezkoekin batera. González, Aldeanito, Nieva, Llanito, Txitxita, Atila eta Marcos. Argitu ezakopeta, enak eurezagordeta, Goiko Gane, Lekanda, Peñalabra eta Gorbeia mendiak ere igo zituzten 1931 eta 1932 urteetan. Eta horre guztiak agerian utzi zuen lehen urte haietako mugimendu mendizalea. Inoiz tristea ere bai, baina badira 1000 motibo kantatzeko alai. Bestela datozen pena, ez diez zuri bota nahi. Baskonia menditaldeak Picos de Europara egin zuen lehenengo irteeraren iragarkia eta bidaiako argazkiak ikus ditzakegu. Garai hartan sekulako balentria zen paraje haietara irteera antolatzea. Sabairik gabeko autobus batean bidaiatzen zuten, alanolako autobideetatik. Baina dudarik gabe, 4 eguneko txango hartan parte hartu zuten bidaiari guztientzat benetan zirraragarria izan zen. Emaidazue freskura,
ura eskutik eskura, izarren salda urdinedan da bizi naiz. 1934an berriz, Sierra de Salbada Gorobelera joan ziren. Txolopeko erlaitzaren azpian eta Goldetxeko igarobidean zegoen bertako aterpetxe zaharrera hain zuzen. Toki hark garrantzi estrategiko zein historiko handia zuen. 17. mendearen azkenetan, Espainiako goi lautadaren eta Bizkaiaren arteko komunikazio puntua baitzen. Urte berean, Peñak, Bobedak, Merak, Kamarak, Crespok eta Garaik Baltzolako kobazuloak erakutsi zizkiguten, beren kanpindendekin batera euren itxura liraina erakutsiz. Erretratu honetan berriz, 1925ean Baskoniako talde bat ikus dezakegu Egirinao inguruan, Gorbeiagane azpian saria jasotzen. Urte haietatik ona, gure mendizaleek Gorbeia mendiarekin izan duten lotura 1926ko honetan ikus daiteke argi eta garbi. Lekandako hormetan, Egirinaoko baselizaren ondoan edota garbiketan ikus ditzakegu. Ostatu hartzen zuten Artzaintxabolen inguruan. Ez diez zuri bota nahi, ni hiltzen naizen gauean behintzateizuelo lasai. Bestela datozen penai, ez diez zuri bota nahi, ni hiltzen naizen gauean behintzateizuelo lasai. Leio zuripe hortana hilaraki gabetan. Baskonia menditaldearen ezaugarri nabarmenetako bat bere postontziak dira. Asko eta asko izan dira menditontorretan buzoiak jartzen lagundu dutenak. Talde ezberdinek euren txartelak uzten zituzten bertan. Tontorrean izan ziren seinale. Urte luzetako ohitura honek mendizaletasuna,rekin loturiko taldeen arteko harremanak garatzeko balio zuen, txartelen trukearen bidez. Hori ez da ordea, postontziek betetzen duten funtzio bakarra. Gailurrera iritsi den mendizaleari zein tontorretan dagoen adierazten diote. Hau noski, oso lagungarri gerta daiteke, esaterako, lainoa sartzen denean. Ez etetin jautzu ez neure gurariak. Baskonia taldearen baitan postontzien ohitura sustatu zutenen artean, Roberto Pujalte eta Julián Fernández aipatu behar ditugu. Goxaren agurra da, zamurkinozu. Gaur goizetik jaiki nahi. Finalisten jaiak izen handikoak izan dira betidanik mendizale taldeen artean. Izan ere, menditaldeek urtean zehar antolatu dituzten lehiaketa ezberdinen saribanaketak egiten dira egun horietan. Ahatik, saribanaketa zaratago, mendizaleen elkargune ere badira festa hauek. Urte osoan ia ikusi ere egingabeko lagunekin esperientziak trukatzeko eta etorkizunerako asmoei buruz hitz egiteko aukera ematen dutenak. Oroitzapen mikatzak irrifara bate zagurtzen. Goizetik jaiki naiz gaur, lasai arma sartu, jada begiak lehor, burua altxatu.
egon orbanoa, akabo amezgaiztoa, zaite muitu banoa. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzian, buruan orlegi bihotzean suaban. Aski ezaguna da Baskonia menditaldeak Gorbeiako mendigunearekin eta bereziki Gorbeiaganerekin eta bertako gurutzearekin izan duen lotura. Horren adierazle dira, iparreko mendimazelan Londokortako aterpea eraiki izana, edota gurutzearen azpian Begoñako Ama Birjinaren irudia ipini izana orain 40 urte. 1967 geroztik Basauritik egiten den ibilaldiak, edota ekaineko 3. igandean urtero bertan egiten den bilkurak ere, lotura hori indartu baino ez dute egiten. Zure kantaren fedeka, bihotzean kilikan, eta hoia hartzunaren handitasunean murgilduz joan nintzen. Jauzika... Metalezko egitura hau, Euskal Herriko mendirik garrantzitsuenetako baten ikurra da 20. mendearen hastapenetatik. Baskonia menditaldeak Gorbeian bizitako hainbatune garrantzitsuren isla dira argazki hauek. Niretzat aterpe, Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzian, buruan orlegi bihotzean suan, lirain sento bede. Haitzetan lainoena. Historian beti izan dira haren bilakaeran eragin duten pertsonaiak, eta beste hainbeste esan genezake mendizale taldeen historiaren inguruan. Garai bateko mendizaletasunean lehiarako helbururik edota protagonista nabarmenik aurkituko ez badugu ere. Baskonia menditaldeak 100 urte bete izana, hainbat eta hainbat taldekidek egindako lanaren emaitza da. Horregatik, zenbait izen aipatzen ditu dokumental honek, beste askoren ordezkari izan litezkeenak, ezinezkoa bailitzateke guztien izenak hemen esatea. Dendenak izan dira mendeurren honen eragile, gaur egungon zeregina da, haien lana aitortu eta omen egitea. Eguzkiak emondaien indarra eskueri, solia hitz eta barroz jaunia mendiko basoetan, haitzetan lainoen artean ortoziak Azia barruan ernetan jatorko nari berba. Apirilaren hogeia gaur heldu da, Bedatzaren kantuak eskutik da. Baskonia menditaldeak ez du bere baitan mendigoizale askorik izan. Alegia, Himalaiara, Karakorunera edota Andeetara joan denik. Baina egon dira tontor garrantzitsuetara igo diren zenbait talde txiki. Yolanda Martin eta Joseba Elorrieta Txoiu 8.000-akora igo ziren.
eta haren atzetik etorri ziren Euskaran eta Nevado Pisko Ameriketan, Ama da Blan Asian, eta Mont Blanc eta Monte Rosa Europan. 21. mendean zerrenda hori luzatuz joan da etengabe. Pico Lenin, Almapayo, Ilimani, Nevado Sajama, Kondori, Aconcagua, Kilimanjaro, Zerbino eta Alpeetako hainbat gailur. Erakutsi zazpian gorderik dena izkutuko ahots barrukoa sinistu behar nizun dena. Asmo erratua ahotsak ez zuen falta razoirik, beratzeko euriak du lur lokaratuan San Jose lorea ekarri izkutuko ahotso ailenago entzun izan banizu. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igona zazu nire mendira zure gailurretik gora. Belaunaldi asko pasada Baskonia menditaldetik. Garaiak aldatu egiten dira. Zer esanik ez pertsonak, baita hauek naturarekiko duten sentsibilitatea ere. Baina belaunaldi horiek guztiek mendiarekiko atxikimendua mantendu dute. Inguru giroarekiko errespetua izan den arren sarri, hankamotz geratu dena. Gure mendiak kaltetuak izan baitira ustezko garapenaren izenean. Urte hauetan guztietan, Baskonia menditaldeak, igoteko gailur guztiak zein gure inguru giroa zaindu, mantendu eta babestu nahi izan ditu. Zazu nire mendira
aurki dezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea, ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea, igo nazazu nire mendira, zu ez baitzara nirea. Egunez zu bizitzera, azken mugen erretzera, lanioen agurtzera, elur gazietan. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Baskonia menditaldearen helmuga bakarra ez dira gailurrak izan, ez da gutxiago ere. Ibilaldi neurtuak, Euskal Herrian zehar egindako itzuliak, Santiago bidea, Gau ibilaldia, Mugarritz mugarri, edota Ebroko bidea aipagenitzake beste hainbaten artean. Adibide hauek mendizaletasuna zaratago doan eskaintza osatzen dute. Dudarik gabe, ukitu kulturalak ere badituena. Izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Dena gure oroimena hasten den toki berean abiatzen dela uste dugu. Iritzi helduak, uste handikoak gure herriaz. Abentura kirola bezala ezagutzen dena aipa genezake atal honetan. Batzuk mendiarekin lotuak, beste batzuk ez hainbeste. Egun, gisa honetako jarduerak agentzia pribatuek edota erakunde lokalek antolatzen dituzte kirol taldeek baino gehiago. Edozein kasutan, gero eta hedatuago daude, eta mendizale batek baino gehiagok praktikatzen ditu. Beste jarduera batzuen osagarri gisa, edota azken helburu bezala. Kontu
Zuak etzaizkitateatzen onge hori suertia nun nahikoak dien noiena sasi guztien gainetikan dabiltza egan inoketzidan esana Euskaldun izatia zeinek Gure mendietan garatu eta garatzen da egun jarduera hau. Goza dezagun naturaz, bere edertasunaz, paisaiez, egun sentiez eta ilunabarrez, gailur garaietan edota etxe ondoko mentitontorretan. Baina egigun errespetuz, gure ondorengo belaunaldiei guk ezagutu dugun bezala utz diezaiegun. Garai ezberdinetan, Baskonia menditaldeko kide izan diren pertsonen lanari egindako omenaldia da. Mendeurren honetan, gizon zein emakumeek erakutsitakoaren lekuko. Zaindu maite duzun hori esaten didate zertan zabiltza maite kontuetan elkar bizitza jokuan eta zu berriz bertso txikietan kantu leunak nahi nituzke jarri eguz